Hernaniko Ertzain-etxeko herritarren segurtasunerako zuzendariak eman digu datu zehatza, Inigo Rodriguezek. Hernanira edo Hernan ingurunera jendetza datorrela hala da. Hori datua hor dago eta gainera badakigu puntu gorenean Hernanira iritsi izan direla 6.000 pertsona inguruneko marea edo talde multzo izugarria, ez? Batez be, larun bat bai eguerdi, bai gaueko tarte horretaz hitz egiten ari gara, ze hori izaten da guretzako punturik jende gehien etortzen den puntua hau da, arratsaldeko 5:00 arratsaldeko 8:00 arte, 9:00 arte igual, hori da jende gehien datorren momentua. 6.000 personako jende oldeak beraz, Hernanira eta inguruetara. Hortaz, nabaritzen ote dute garai horren bueltan euren esku hartzeek ere gora egiten dutela? Egia da, txotxaren ingurune, algarotegien inguruneko garai honetan, bi herri hauetara etortzen den jendea gorakada izugarria ematen dela, bere normaltasuna guztiz modifikatu edo alteratzen dela, baina guk gure aldetik, esan barraka dugu, poliziar aldetik ez dagola eskuarmenen gorakada nabarmen edo izugarria, bai? Badago, noski, baina ez da oso nabarmena. Urteak joan ahala ikusten dugu evoluzio bat badagola eta bere momentu batzuetan puntualki oso piko edo oso puntu nabariak izan direla, baina ikusten duguna da urteaz urte datuak ez direla esan genezake normaltasun batean izan ditzazkegula horren besteko jendea gerturatzen dela ikusten dugunean, ez?